Kaixo, ongi etorriak Poliedroa saioaren edizio berri batera, eta, aste honetan izango dugu gurekin Mikel Kormenzana. Mikel Kormenzana lehen sektorera lotuta dago, esparru ezberdinetan, eta azken asteotan gertatutako ekoizleen eta abeltzainen mobilizazioak izpide hartu ditugu, edo aitzakitzat hartu dugu, berarekin hitz egiteko lehen sektoreari buruz, agroekologiari buruz, eta eskualdean bertan dauden proiektuei buruz ere, nolabait, elkarrizketa bat egite. Eta aipatu bezala, orain, Mikel Kormenzanarekin arituko gara, bera, eneko kidea, ekoizlea ere, eta Bedarbide elkarteko, kidea ere bazara, eta horri buruz geroago hitz egingo dugu, baina lehenik eta behin, ona ekarri zaitugu, lehen sektoreko protestak eta krisialdia direla medio. Ez dakit banatu aldiren biak, ze uste dute lehen sektore krisialdian dagoela oso aspaldi. Orduan, enetik eta hemen eskualdetik nola bizi izan duzue protesta olatu hau? A ber, nik uste dut nahazten ari direla bi estrategia eta bi mezu oso ezberdinak. Alde batetik egia da, elikaduraren, nik ez nuke esango nekazaritzaren krisia dela, Europan elikadura krisi oso sakon batean dago, eta zergatik esaten dut, gero eta produktore gutxiago gelditzen garelako, eta gainera gelditzen garenok gero eta zaharragoak garelako, ez dago politika zehatz bat benetan transizio, ekoizpen modeluak transitatzeko edo intentsibotik agroekologikora transitatzeko ez dago estrategiarik, eta rollo guzti honetan, nekazaritza politikak nahiko aplikazio zaila eta korapilatsua dauka, orduan egiten dauena da azkenean diskurtso bat eduki, sostenibilidadearen inguruko diskurtsoa, ingurugiroko diskurtsoa dako, baina gero praktikoki bultzatzen dauena da justo kontrakoa. Da intensifikazioa, konzentrazioa, agroindustriaren apoio zuzena, eta hori egiten da diruz, izugarria da desoreka diruarekin, zenbat dirudi joan modelo batera eta zenbat bestera, Orduan, mare magno guzti honetan, nik ikusten dudana da, mobilizazioak edo mobilizatzen ari dan jendea askok eta asko txikiak direla, baino esaten dan moduan Arrio Revuelto, Ganancia de Pescadores, irabaziko dutenak betikoak izango direla. Eta izango da agroindustria, eta lehenengo paketea ikusi da, von der Leyen atzera bota dauelako ingurugiroko pakete hori pestizidak debekatuz, eta hainbat gauzak, Orduan, nahazten direla, bi modeluen arteko talka dago, baina beti, naiz eta bat mugitu, besteak beti ateratzen da irabazle, Orduan horretan jarraitzen dugu. Eta adibidez, enek nola egin dio aurre mobilizazio aro honi, aintzat hartuta hori, adibidez, Frantzia hartzen badugu eredutzat, Frantzian hori gertatu da. Naiz eta Jose Boberen sindikatua Oregon, aintzat hartu diren aldarrikapenak izan dira, pestizidak ez debekatzea, nolabait, betiko ereduaren aldeko, berez, Europak aldaketa oso gutxi proposatzen ditu, eta aldaketa gutxi horiek gainera atzera botatzea. Ez dakit nola kudeatu duen enek hori? Bueno, ni ez nago eneko ejecutiban, nik ezin dut eneren ahotzean jarri edo ni nago eneko kide bat, Baina nik ikusten dudana da sindikatuak orokorrean papel txungo bat izan dutela zentzu honetan. Argi dagoelako arazoak gero eta larriagoak direla, politikaren aplikazioa gero eta zailagoa dela eta gero eta txikientzako leku gutxiago gelditzen dela, baina korronteak eraman diela, igual nahi ez zuten leku batera, Nik uste dut kudeaketa hori hemen ez dela hain txarto egin, baino arazo, sakoneko arazo, akatzak egon direla baita ere, nire uste apalean. Eta nire ustez ere hemendik aurrera
bai sindikatuak eta bai elkarteok edo gizartea jorratu behar duen bidea edo indartu behar duen estrategia da gizarteko beste arlo batzuekin aliantzak indartuz, osea, kontsumitzaileekin aliantzak indartuz. Hemen zerbait aldatzen bada, ez da izango nekazariok kaleetara ateratzen garelako, izango da gizartea orokorrean kalera ateratzen dugulako baino, ez? Orduan, jendea jakin behar du, gauza, osea, mezu batzuk oso konkretuak eta oso zehatzak guztiz benetakoak direla, esate baterako, hemen bai onartu dugu bide bat jorratu behar dugula modeloak aldatzen joateko, baino era berean diru guztia dijola beste modelura, eta orduan ez da transiziorik existituko gizarteak ez badu esaten nekazaritza, osea, edo politikak egiten dutenari. Ez, transizio hau benetazkoa izan behar da, eta gainera neurriak egon behar dira, presupuestok egon behar dira, eta baserritar txiki eta ertainentzako laguntza zehatzak ez bakarrik ekonomikoki, baizik eta mota askotakoak, ez? Juridikoak, transmisiokoak ere, hainbat neurri. Eta gero hori, baita ere gizartea jakin behar du, bestaldetik guk bide hau jorratzen dugun bitartean, Europako Komisioak bestaldetik ari dela tratados de libre comercio, ez dakit nola esaten dan euskeraz, sinatzen mundu guztiarekin. Eta hori ez da txarrena, esan nahi dut, hori txarra da, baina txarrena da, horiek sinatzen ditugunean, handik etortzen diren produktuak ez direla baserritarrena, ez da ere, direla gure agroindustriakoak, area joaten direla, hango lurrak eta pertsonak esplotatzera, eta hemen debekatuta dauden agrokimikoak erabiltzera. Osea, hango lurrak kontaminatzera, eta gu kontaminatzera elikagai horiekin. Orduan, ezin dana da, tratadu horiek sinatu, baino hemen eskatzen diren ekoizteko neurriak, ez eskatzen besteei. Besteek ez direlako baserritarrak. Besteek direlako gure agroindustriak, area joaten direla hango pertsonak eta lurrak esplotatzera. Eta hori oso argi izan behar dugu. Hemen ez gabiz hitz egiten baserritarrak, iparraldeko baserritarrak hegoaldeko baserritarren kontra gaudela. Ez, hemen daude bi ereduen talka handia. Eta da, benetan, baserri modelua edo agroekologikoa eta agroindustriala eta konzentraziokoa. Eta hori ikusten da, zelan azkenengo hamarkadan inbertsio funtsak ari diren izugarrizko lur eremu zabalak erosten Hego Amerikan, Afrikan, Asian, eta horiek dijoaztela, hektaria milaka eta milaka hektaria horiek guztiak dijoaztela eredu agroindustrial batera bideratuta. Soja, artoa, arroza, kotoia, olako gauza ez dakit, palma, olioa, agroindustrialak benetan, horiek gainera ekoizpenaren volumenaren barruan ez direla portzentain oso handia, baina horiek dira benetan munduko prezioak, elikagaien prezioak markatzen dituztenak. Orduan, kontrol osoa da, baina kontrola da sistema berdinekoa, agroindustrialena, ez? Orduan, hori argi izan behar dugu, eta ez badugu hori ulertzen gizarte moduan, ezin izango ditugu estrategia zehatzak markatu eta ondo borrokatu politikak markatzen dituztenen kontran, ez? Orduan, eragin behar dalako ez bakarrik nekazaritza, baizik eta beste arlo batzuetan ere. Eta zein neurrian dira aste hauetan kalera atera diren nekazari gehienak agroindustriaren menpe? Eta agroindustria ez da bakarrik ekoizpena. Agroindustria bada ere supermerkatuak, supermerkatu banatzaileak, markatzen dituztenak prezioak, zenbat ordaintzen zaion ekoizleari. Zein neurrian dago? Argi dago, lehen sektorean dagoela ezin egon bat, baina zein neurrian ezin egon hori kentzeko, zuk esan bezala, goitik hasi behar da eta ez behetik. Nik ikusten dudana da, eta agian penintsulako iparraldea ez da representatiboena, baino Europa mailan sistema hori gero eta
eta handiagoa bilakatzen ari da, zergatik, txiki guztiok desagertzen ari garelako. Esan nahi dut, nekazaritza politika perversoa da, daukalako diskurtso bat, baino gero eragitzeko modua justo beste sektorean kontra dijoalako. Osea, hemen gure inguruan gu ez gara herri produktibo izugarria, baino hala ere konzentrazio izugarria bilakatzen ari da. Begira dezagun esne sektoreari, zer gertatu da esne sektorearekin. Produktore txiki guztiak desagertu dira eta gelditzen diren apurrak handiak dira. Ez oso handiak beste batzuekin konparatu, baino izugarri handiak gure txikitasunarekin konparatuz, ez? Haragian sektorea gertatzen ari da, gero eta ustiapen handiagoak eta intentsiboagoak, naiz eta txikiak izan, hori beti kontutan hartu behar dugu, guk ezin dugulako nekazaritza industrial izugarri bat izan gure geografiagatik eta, baino ere, intensifikazioa eta konzentrazioa ematen ari da. Eta gero, begira dezagun esate baterako gertatzen den Arabako Lautadan, hor nekazari bat desagertzen danean, ez da beste bat etortzen. Gertatzen dana da, haundi batek hartzen dauela beste produktore horren libre utzi dituen lurrak gero eta handiago izateko. Eta produktore horiek ez dira gazteak, gero eta zaharragoak dira, baina gero eta produktore gutxiago gelditzen dira. Orduan, intensifikazio hori ematen den heinean, konzentrazioa gero eta handiagoa bilakatzen da. Eta produktore horiek gero eta, ez dakit nola esplikatu, gero eta sistemaren barruan gero eta gehiago nabarmenago daude, ez? Orduan, da oso sistema perversoa, gurpilak ematen dituelako bueltak, baino buelta bakoitzea gero eta intensiboagoak gara eta gero eta dependienteagoak gara sistema horretatik. Eta aipatu duzu mobilizazioak direla alde bat, baina bestelako politikak, kontsumitzaileek ze politikak hartu ditzakete euren esku, sistema hau ez indartzeko eta agroekologiaren bidean apur bat egiteko. A ber, ez da gai errez bat, baina aritzeko modurik errezena da kontsumoaren bitartez. Osea, hori nahiko erreza da. Asuntua da, baitere, gure politikariei eta politika guztia ez da Europan egiten. Europan markoak egiten dira, gero estatuak marko horiek estutzen ditu apur bat, eta gero Euskadiko autonomia edo diputazioetara etortzen denean, gero eta estuagoak dira. Eta Euskal Herrian, ez bakarrik Euskadin eta Nafarroan, hainbeste iparraldean, politikariek oso argi eduki dute ze modeloaren alde gauden. Eta jakin behar dugu gizarte moduan, gure politikariek ari egon direla azkenengo 5 hamarkadetan, 4 hamarkadetan modelo intentsiboa bultzatzen. Gero esaten dute, modelo guztiak berdin laguntzen dutela, baina hori argi eta garbi ez da egia. Eta hori, adibide xume bat eta txotxolo bat. Eduki dugu COVID-aren krisia eta Ukrainiaren gudaren osteko krisi larria. Bai diputazioek eta bai Eusko Jaurlaritzak jarri dituzte martxan neurri zehatzak eta diru laguntzak izan dira. Zeintzuk kobratu dituzte diru laguntza horiek? Produktore txikiok ez, produktore dibertsifikatuak ez, produktore agroekologikoak ez, kobratu dituztena izan dira produktore handiak, limitea jartzen direlako gainera, hemendik gora bai, hemendik bera ez, eta intensifikatuak. Orduan, hori adibide argi badago, zer bultzatzen du horrek? Gero eta intensifikatuagoak egotea, gero eta dependienteagoak izatea, elikagaien merkatu global honetatik, ez? Orduan, beste elikadura sistema mota bateko antolaketan bat nahi badugu, beste politika bat beharko dugu sistema hori bultzatzeko. Zergatik ez da bultzatzen edo diruz laguntzen justo kontrakoa, gero eta produktore dibertsifikatuak egotea, edo gero eta produktore, zikloa izten duten produktoreak laguntzea, edo
intensifikatuta dauden horiek guztiz, beraien menpekotasuna izugarria dela pentsuetatik edo agrokimikoetatik, zergatik ez plan espezifiko bat horiek laguntzeko hortik ateratzeko. Ulertzen, hori ez da martxan jarri. Eta gizarte moduan jakin behar dugu hori beste Europako herrialde batzuetan egiten dela. Austriako nekazaritza politika, Esloveniako nekazaritza politika justo beste kontrako bidetik dago, eta dago dana nekazaritza politikaren markoaren barruan, bai Austriakoa eta bai hemengoa. Baina Europa da, baina hemengo politikariek aukera daukate marko hori estutzeko edo alde batera mugitzeko edo bestera mugitzeko, ez? Eta gure politikariek oso argi izan dute, agroindustriaren alde egon behar zirela, konzentrazioaren alde egon behar zirela, eta gainera urtez etxun izan dugu, ez txiki gutxiago egon behar dira, handiak hobeto bizi izateko. Zer daukagu orain momentu honetan? Txikiak desagertu egin direla, eta handiak supergaizki bizi direla. Orduan, ez da bete, ez alde batetik, ez bestetik. Orduan, egoera berdinan ez jarraitzeko, Einsteinek esaten zuen, ez? Arazo bat konpontzeko ezin zala beti estrategia berdina neuki, beti leku berdina helduko zinelako, estrategia aldatu behar dugu, argi dago. Eta adibidez, ekoizle txikien egoera zein da? Askotan aipatzen da, gutxieneko soldatara heltzeko zailtasunak, lanaldi oso handiak. Bai, hori da, asuntua da, konparatu behar ditugula, egoera edo kompetentziaren egoera ez da berdina. Beti esaten dugu, ez elikadura industriala merkea da. Benetan merkea da? Eroskin merkea da, baina zenbat diru publikoa dago elikagai industrial hori ekoiztu ahal izateko atzetik. Ulertzen, zergatik diru hori ez dugu jartzen agroekologikoaren atzean. Agian lortzen dugu kristolako elikagaia, gainera gizarte mailan duinagoa dana, lan baldintzak nabarmen hobeak direla, baita ere prezio berdinan izatea, ez? Edo eztabaida bat egin behar dugu. Elikagaiak prezio hain merkea eduki behar dute? Orain urte honetan kriston igoera izan dituzte elikagaien prezioak, baina nun izan dituzte igoerak? Produktorei edo supermerkatu handietan. Orduan, hori beste gauza bat da. Gero eta intensifikatuak eta gero eta handiagoak baldin bagara, zeintzuk dituzte lanabesak dana kontrolatzeko? Distribuidore handiak. Hori txikiekin ez da gertatzen. Txikiekin dana askoz zuzenagoa dalako. Orduan, bai, renta ez dira duinak, batere duinak, baina eske politika publikak ez dira berdinak. Ulertzen? Orduan, horren atzetik ere, kristolako esaten dugun moduan Marrokosetik datozen hortuariekin, honekin ere berdinan da kriston kompetentzia desleala modelo baten eta bestearen artekoan. Bestea ez dalako efizienteagoa. Esaten dute agroindustria dela efizienteagoa, dela produktiboagoa, hori gezurra da, hori konprobatuta dago modelo agroekologiko bat askoz efizienteagoa, askoz produktiboagoa eta askoz sustengarriagoa dela. Baina ez da bultzatzen modelo hori, beste modelo baten alde egindalako apostua. Ulertzen, orduan bai, produktore txikiok gero eta gutxiago gaude, gero eta zaharragoa gara, eta gainera egoera ekonomiko kasu batzuetan oso kezkagarria gaude. Eta, agian argi apur bat jartzearen gutxienez eskualdean, basaudete, hemen duela urte batzuk egon zen nahiko gatazka handia ekoizle, gehien bat abeltzainen eta erakundeen artean, Laudioko udalbiltegiaren itxerarekin. Egia da, bedarbideza nolabait garatzen ari dena, ez dela justo zerbitzu hori, baina eraldaketarako zentro bat jarri duzue abian, oraindik ere
eraikitzen ari zarete. Azalduko digu zaportxu bat zein den horren egoera eta zeintzuk diren Bai, bueno, lehenengo nondik datorren, ez? Azkenean batzuetan pentsatzen dalako gure proiektua izan dela apur bat Laudioko hiltegiaren itxiosteko alternatiba bat, eta ez da hori, ez? Gu Belardi proiektuarekin 10 urte daramazkigu buru belarri, kasualidadea aurkeztu behar zanean itxi egin zan Laudioko hiltegia, orduan bertan bera utzi genuen aurkezpena ez genuelako nahi gauzak nahastea, baino gure proiektua justo doa azaldu dizudan zentzutik. Guk argi genuen gure baserriak errentagarriak izateko ezin genuela kantitatearekin jolastu, hau da, ezin genuela intensifikazioarekin jolastu. Ezin ditugulako gure baserri txikiak izugarria handitu, esan nahi dut guk Aragoiko zebadero handi horiekin ez daukagu zereginik. Zertan egin behar du, edo zertan izan gaitezke kompetitiboak kalidadean, eta baita ere, hori salmenta zuzenean, ez? Hemengo sareak sortzen. Baina horretarako lanabesak behar dira. Eta lanabesak gero eta gutxiago dauzkagu gure inguruan, politika publikoa, baita ere hiltegiak betidanik izan dira politika publikoak, municipalak edo komarkalak. Horiek guztiak itxi egin dituzte. Eta hori dijoa lotuta beste estrategiarekin, intentsiboa bultzatzearekin. Eusko Jaurlaritza izugarri egon da tematuta, Euskadin infrastruktura erraldoi bakarra egon behar zala, haragi mundua batzeko eta kontrolatzeko batez ere. Eta hori ez da bidea. Baina gu justo goaz estrategia kontrako estrategiarekin guk ez dugu nahi. Eta gainera diseinatu genuen Laudioko hiltegiaren batera ikusten genituen bi beharrak esango genduke. Bai, alde batetik egongo zirela baserritar batzuk, baita gure elkartekoak ere, kanalak edo piezak egitera zijoazten bai harakin baterako edo saltzeko industrialki edo dena delakoa, baino jorratu behar ginela benetan gure zirkuitu motzak eta baita ere produktuari balorea emateko bidea, ez? Eta horretarako esan ez existitzen. Eta horregatik jaiotzen da Belardi, ez? Belardi ez da hiltegi bat. Belardi da haragia eraldatzeko zentru bat. Bertan, obviamente, hil egin behar dira animaliak bestela ezin zarelako beste urrengo pausoetara pasatu, baina hor, paketeak egiteko leku bat egiteko, esate baterako, 5 kilotako pakete horiek, despiezearen bitartez egiteko, egongo da transformatuak egiteko lekua, hamburguesa, saltxitxak, morcillak, chorizoak eta gauza horiek, eta egongo da beste leku importante bat guretzako, dala sukalde bat, baita ere, jendea gero eta denbora gutxiago edo gero eta gogo gutxiago duelako gauzak sukaldatzeko, etxean bezala gure produktu ona sukaldatu izateko eta bere etxera eramateko eta kontsumitu izateko. Vale? Eta hori guztia ikusten genuen super importantea guretzat ere, han bertan formakuntza gune bat izatea eta han bertan bai sektorerako eta bai esate baterako Zapalan eta Peñaskalen bitartez pertsona egoera larri baten dauden pertsonei baita ere aukerak emateko eta baita ere sektorearekin dauden arazoak edo aukerak aprobetxatu izateko eta hortik lan bai tekniko eta bai politiko bat egin izatea eta agur bat sektorea laguntzea beraren produktua, beraren materia prima, merkatuetan esaten duten moduan, elikagaia bihurtu. Gure merkatuetan, bai Laudio, Amurrioak, Okendo, Orduñan, joaten bazarete, inun ez dago haragirik. Gu gara komarka abeltzain eskualde bat, eta ez da inun topatzen bildotx bat, oliasko bat, behiaragia edo dena ezin da. Gu momentu honetan baserritarro garelako materia priman produktoriak, eta nahi dugu bihurtu edo nahi gara izan elikagaien ekoizleak, ez? Orduan,
lanabes honek utziko gaitu edo aukera emango digu bide hori jorratzeko eta gure merkatuetan olio bat edo oliasko bat izateko, untxi bat edo bildotz bat eta bai freskuan, bai elaboratua edo bai baserritarrok nahi dugun moduan bideratzeko bai merkatuetara, bai tabernetara edo bai edozein lekuetara, ez? Baina benetan gure zirkuitu motzak eraikitzeko aukerak sortzeko leku bada. Eta ez gaude gainera, ez dugu pentsatu bakarrik momentu honetan gauden baserritarrentzako izateko leku bat, ez? Pentsatu dugu leku hau, esaterako jende gaztea iniziatibak dituena, gainera gure eskualdean batzuk egon direla eta danak utzi behar izan dute lanabezik ez egoelako, hoiei ere bide bat emoteko eta produktu berriak edo produkzio berriak kaleratu ahal izateko eta gure merkatuetan jarri ahal izateko. Orduan, lan berriak sortzeko, aukera berriak sortzeko leku bat ikusten dugu. Eta badaukazu ere filosofia berezia, hau guztiak kudeatzeko, zuen buruan ez da zerbitzu bat, zuen buruan beste gauza bat izan behar du zuen proiektuak. Nola? Ez dela ara joatea, ordaintzea zerbitzu bat eta joatea, baizik eta parte hartzea proiektu horretan, bazkidetzea. Bazkideentzako pentsatuta dago, naiz eta zabala izango den zerbitzua, baino ezberdinduko du bata edo bestea izango da, bazkidea izan da, nahi duguna da, justo ekoizteko kostuak jaitzi, eta hori nola egiten den, zure lana zure lana han jartzen, orduan aldatzeko kostua jaisten, ez? Orduan, horrek egingo duena da formakuntzaren bitartez, ahaldun jendeari lan horiek egin ahal izateko eta rendimendu gehiago edo rentabilitate gehiago ateratzeko bai produktuari eta baita ere horrek seguramente helduko da kontsumitzaileraino, kostu gutxiago baldin baditu, prezioak ere konpetitiboagoak izango direlako, ez? Baina zentzua da, benetan bilatu bide horretan, gure baserrietan normalean gure animaliak ateratzen dira etekin guztiarekin, gu etekin oso gutxi edo ezerrez gelditzen gara, eta ideia da, kate horretaz baliatu, etekinaren zati handiago bat baserrietan gelditzeko eta hori da jasangarritasun bat lortu ahal izateko, ez? Eta zehazki noiz duela urtebete, ez dakit urtebete edo baino gutxiago hasi ginen 2023ko apirila bukaeran hasi ginen obrekin. Obrak bukatu dira ja, eta orain bukatu da estruktura eta obrak eta hiltzeko gunea eta hori dana, eta orain falta zaigun bakarra da ja barruko dotazioak, makinariak eta obradoretan jartzeko. Eta espero dugu apirila bukaerarako dana presekotea gure revoluzio txikiarekin hasteko. Gure proiektu benetan guretzako oso importantea da, oso estrategikoa bezala ikusten dugu, orduan guretzako importantea, ospatu ahal izateko egun polita izango da, esan nahi dut urte pila bat direlako lan gogorrarekin eta ikasketa handiarekin ere, orduan espero dezagun oso ondo joatea eta jendea posik egotea eta hobeto bizi ahal izatea, eta gainera eskualdean gero eta elikagai hurbilagoak izatea, osasuntsuagoak izatea eta freskoagoak izatea, ere? Gertu, Mikel, nolabait paisaia beltz eta ilun honetan argi izpionekin itziko dugu elkartzetan, mil eskertzu partetxegatik, eta espero dugu, berardi ireki baino lehen, handik ibiltzea, ez dakit, beste elkartzeta batekin, edo reportaje batekin, bai? Zuen etxean, zaudete. Mil esker. Venga, agur.